Sartuta joango da etxera laste, cerramos ubita beste bat arte, causa desastre, estruktura inola zutaz aparte. Zure antza dauka, maite nauzuk baino gehiago. Zure antza dauka, baina ez zarazue, zarazu. Zure antza dauka, maite nauzuk baino gehiago. Zure antza dauka, baina ez zarazue. Eunda bostgarren greba egunean, Tubacexeko langileak Eusko Jaurlaritzaren aurrean bildu dira. Beste behin ere, ertzaintza gerturatu zaie jarraian, polizia lerroa parean jarriz. Eusko Jaurlaritza Tubacexeko gatazka bideratzen saiatzen ari da, izan ere, atzerako kontu batean sartu da Tubacex auzia. Astebete ez da falta zuzendaritzak sindikatuei azken proposamena onartzeko ezarritako epea amaitzeko. Lanuztea bertan bera uzteko baldintzapean. Hala Eusko Jaurlaritzako garapen ekonomikoko saileko ordezkariek bilera erronda bat hasi dute enpresa batzordearen ordezkaritza duten sindikatuekin. Gatazkari irtenbidea bilatzen saiatzeko. Arratsaldeon guztioi protesta jendetsu antolatu dute Tubacexeko grebalariek Gasteizen izan ere, gaur Eusko Legebiltzarrak Tubacex enpresako egoera izan du hizpide barruan zein kanpoan. Era berean Tubacex, PCB Bilboko argiak eta Petronorreko enpresa batzordeek agerraldia egin dute Bilbon, hilako 28 egingo duten mobilizazioaren berri emateko Aiara de Urreta. Tubacex, ITP, Aereo, Petronor eta Bilboko argiak enpresetako beharginek indarrak batu dituzte enplego duin baten alde borrokatzeko. Izan ere, lau konpainietako langileek salatu dute enpresa zuzendaritzek gobernuaren kudeaketa haien alde dutela. Hain zuzen ere, gobernuek pertsonen osasunaren aurrean negozioa lehen besten duten politika sustatzen dituztelako. Eta ez dutelako enpleguen duintasuna aintzat hartzen jendertza osasuntsu bat ehuntzen duen sarearen parte gisa. Gauzak horrela, sektore ezberdineko enpresak eta bakoitza prekarizazio prozesuaren fase ezberdinean egon arren, borroka berean eskutik doazela adierazi dute. Beretasunak ditu, baina denok ari gara gure eskubideak defendatzen pandemia sortutako egoera beren etekinak handitzeko baliatzen dituzten multinazional handien aurrean. Horregatik, ostiral goizean manifestazio bateratua egingo dute Bilbon. Ostera BBVako langileak kaleratzen aurka mobilizatu dira Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Bankuak aurkeztu duen lan erregulazioaren arabera, 114 kaleratze izango dira Euskal Herrian. BBVA enpresak Espainiar estatu mailan 3.718 langile kaleratu nahi dituen enplegu erregulazio espedientearen kontra greba eguna deitu dute Espainiar estatu osoan. Gainera, ELA, LAB eta CGT sindikatuek Hego Euskal Herriko hiriburuetan mobilizazioak egitera deitu dute. BBVak 3.800 pertsona kaleratu nahi dituelako. Gainera, momentu honetan, 1.200 milioiko irabaziak presentatu ditu eta esaten du ofizinetan jentea sobratu egiten garela. Guk uste dugu, ez garela sobratzen, inor ez dela sobratzen. Bizkaiko metalgintzako hitzarmenaren alde greba egitea eta lan eta bizi baldintza duinak izataren alde borrokatzea erabaki zuten 3 langile epaitu dituzte gaur. Bizkaiko metalean 10 greba egin ziren, baita hainbat mobilizazio ere. Borroka horren ondorio gisa gaur egun 7 langile daude inputatuak, guztira 15 langile inputatu dituzte gainera, baina horietako 8 absolbitu egin dituzte. Honetaz gain hainbat isun eta zigor ekonomiko jarri dira, kasu batzuetan moza legea aplikatu delako. Elkarretaratzea egin dute gaur epaitegi aurrean. Bizkaiko metalgintzaren hitzarmenaren alde hainbat greba egin ziren eta hainbat mobilizazio baita ere.
Horren arira, 3 langile epaitu dituzte eta sindikatuek salatu dute akusazio horien atzean erabaki politikoak daudela. Hau da, erabaki politikoak zergatik. Eusko Jaurlaritzak Urkullu lehendakariarekin aurrean erabaki dutena da borroka sindikala kriminalizatzea. Borroka sindikala zigortzea nahi dutena da langileak isilik eta kikildutak egotea. Eta ez digute usten gure lan baldintzak eta gure enplegua defendatzen. Lan gatazketatik lan istripuetara Alfonso Ríos, Comisiones Obreras, Euskadiko kidea izan dugu goizeko magazinean azken lan eriotzak mintzagai. Eta, momentuz, 2021 urtean, 14 pertsona egin dira, eta kontuta hartu behar dugu, maiatzako hilabetea momentuz ez dugula bukatu, orduan gauzak ez dira hobetzen. Gero, askotan esaten dugu, lan istripuei buruz ari bagara, ezaugarri berdinak edo bereziak ikusi behar ditugu bai, eta, aipatu ditudan 14 pertsonetatik, 2021 urtean hildako hauetatik, 14 pertsona horietatik, 6 subkontratetan egiten zuten lan. Guretzat hemen dago ezaugarri bat, edo esaten den bezala patroi bat, lan istripuen patroi bat. Hau ja ez dugu Comisiones Obreras sindikatuak esaten, hau bebai Osalanek esaten du, Osalanek esan zuen, orain dela demoraldi bat, arlo industrialan, gutxienez arlo industrialan, gertatzen diren lan istripu guztietatik, gutxi gora bera, 40% bat, gutxi gora bera, subkontratetan gertatzen zirela. Hemen dago patroi bat, askotan salatzen dugu, eta gure ustez, azpikontratazioa, hainbat tokitan, hainbat enpresetan, eta batzutan dirua murrizteko eredu nahiko abusiboa da, eta noski murriztu eta gero hortik etortzen dira lan istripuak. Enpresarloan berriz, erakunden arteko Sestra Mingotxarekin bukatu da Korugadosek Azpeitiko lantegia irekitzeko aukera. Alde batetik Azpeitiko udal gobernua Euskal Herria Bilduko Nagore Alkorta buru duela, eta bestetik Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoako Foru Aldundiak biak EAJak eta PSek gidatutakoak estitxu garaik egin du analisia gakoak saioan. Zeintzuk diren dauzkagun evidentziak, egitateak. Eta badago egitate bat oso nabarmena dena Nagore Alkorta alkateak azpimarratu duena, eta da ez dela sekula aurkeztu planik udaletxean hau bideratzeko. Eta uste dut hori oinarri importantea dela analisi hau egiteko. Orduan, oinarria hori izan da, egiteko modua iruditzen zait, atentzioa emateko modukoa, ezta? Plan bat aurkeztu beharrean jarraitu behar duen prozedura administratibo eta tekniko guztia jarraitu gabe, komunikabideen bidez ematen da hau jakitera, eta printzipioz badaude eskakizun batzuk enpresaren partetik, Kristalei enpresaren partetik proiektu hori sartu aurretik. Eta jada sortzen dira lanpostu espektatiba batzuk, eta jendearen iritzian txertatzen da, zabaltzeko aukera hori plan bat egon gabe. Orduan, nik jakin nahiko nuke, ea egiteko modu hau ohikoa ote den. Azpiegituretan Gipuzkoa eta Nafarroa lotzen dituzten errepideetako tunelak eraberritzen hasiko dira, segurtasunari buruzko Europako eskakizunetara egokitzeko. Lan horiek txikiagoak dirudite, baina diru asko gastatzea ekar dezakete, baita trafikoan eragin handia izatea ere. Aldiko kontua zen, Almandoz eta Belateko tunelen bikoizketarena, Europako agindu eta zigor mehatxu bat dago tartean, eta horregatik azken orduko deialdi hau iragarri dute saiatuko direla obrak hasten helduden urteko 2022ko uda baino lehen. Belate eta Almandozko tunelak bikoiztuko ditu gobernuak. Maria Txibitek adierazi du segurtasuna Europako aginduak eta lurralde kohesioa izan direla obren iragarpena luzatzeko oinarriak, eta lanak 2022ko uda partean hastea aurre ikusten du foru exekutiboak. Solucionar los problemas de seguridad existentes en la Nacional 121A en su conjunto y por ende también en los túneles de Belate y Almandoz en particular ha sido una prioridad del gobierno actual, ¿no?
y se tenía que haber dado una solución no hace muchos años, sino muchísimos años. Se trata de una deuda histórica con esta zona que se ha acumulado más de 15 años de retraso. Y me gustaría resaltar que la duplicación de los túneles es la obra pública de mayor envergadura la que va a ejecutar Navarra en estos años. Nazional 121A errepidearen hobekuntza lanen zatirik esanguratsuena izanik, lanak hasi eta 2 urte eta erdiko iraupena izatea aurreikusten du proiektuak eta 2 tuneletako obrak batera egingo dituzte. Belateko igarobide berriak esaterako egungo tunelari lotutako 500 metrotik behin larrialdeterako 5 galeria izango ditu. Almandozko etorkizuneko tunelari dagokionez, gaur egungoa baino 160 metro luzeago izango da, eta larrialdietarako 2 galeria izango ditu, eta lanak 17 hilabeteko epean egitea aurre ikusten dute. Txibitek azpimarratu duenez, errepide sare seguruago bat izatea, lurralde barruko komunikazioak hobetuko dituena, despopulazioaren aurkako borrokan lagunduko duena, eta tokiko garapen ekonomikoa bultzatuko duena, gobernuaren lehentasun nagusietako bat da. Aurreikusitako egutegiaren arabera, lanak 2022tik aurrera hasiko lirateke eta 2024aren amaieran edo 2025aren hasieran amaitu. Obra hau egin bitartean, gaur egungo trafikoari eustea aurreikusten du gobernuak. COVID-19 helduta berriz, kutsatzeak egonkor mantendu dira Nafarroan, Josu Ganuza. Momentuz baikortasuna, baina zuhurtzia agertu ditu Santos Indurain Osasun Kontseilariak, oraintxe bertan hitz egiten ari da gobernu sesioaren osteko prentsa agerraldian, eta 52 positibo berri, 1,2ko positibotasun tasa, eta beraz aurreko astearekin alderatuta 1,12ko jaitsiera, eta dagoeneko 131.000 biztanlek baino gehiago osatu dute haien immunizatze prozesua txertoaren bidez. Euskal Autonomia Erkidegoan berriz Iñigo Urkullu lehendakariak astelehenerako deitu du neurriak ebazte dituen labi batzordaren bilera. Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak atzo esan zuenez, ez dira ostalariekin hitz egiten ari, ostatuetako ordutegiaren ariran, baina asteleheneko bileran hizpide izango dituzte gaietako bat izango da. Ostera, AstraZeneca nahi dutenak itxaron zerrenda batean sartuko ditu Osakidetzak. Jaurlaritzaren arabera, herritar horiek txertoa hartuko dute beti ere dosirik baldin badago. Gauzak horrela, Hego Euskal Herriko datuei erreparatuta 431 positibo zenbatu dira azken 24 orduetan, 10.999 test eginda. Beraz, beranzko joerari eutxita, 3,9%koa da intzidentzia tasa. Aldiz gaur goizean Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak eta Ana Oio Nafarroako gobernuko herritarrekiko harremanetarako departamentuko kontseilariak lankidetza hitzarmena sinatu dute. Horiala EAEk eta Nafarroak elkarlanean jardungo dute memoriaren, bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen arloan. Memoriaren zerbitzurako digitalizazioari buruzko jardunaldi bat. Bertan, Gerra Zibileko biktimei buruzko datu baseen inguruan, estatuaren ekimen aintzindariak aurkeztuko dira, ekimen aintzindariak beste Euskadikoak eta Nafarrokoak. Gerardo Lizarraga, erbesteko artistari buruzko erakusteketa bat, eta enpresari eta giza eskubidei buruzko jardunaldi bat. Ostera, esku aldatzeko dauden eskumenen aferan, Jaurlaritzak uko egin dio bizitzeko gutxieneko errentaren transferentziari buruz, Espainiako gobernuak egindako proposamenari funtzioak murriztu eta baliabideak esku aldatu ez dituelako. Proposamena esan behar da inkoherentia dela, transferentzia baten kontzeptutik eta baita itun ekonomikoaren ikuspuntutik ere. Beraz, onartezina daukagu egindako proposamena. Eta onartezina daukagu transferentzia integrala ez dalako egiten. Izan ere funtzio batzuk aipatzen dira, baina inundik ere ez baliabide materialak, ez pertsonalak ere. Bestalde Euskal Gatazkaren konponbide prozesuan izandako esperientziaz, aritu da Josu Urrutikoetxeaetako militante ohia Frantziar Asamblea Nazionalean.
Atzo hasi ziren nazioarteko gatazkei buruz antolatutako jardunaldiak. Urrutiko etxeak biktima guztien aitorpena eta gatazkaren dimentsio etikoari erreparatu behar zaiola esan zuen bertan. Munduko gatazken inguruan jardunaldiak antolatu dituzte Frantziako Asamblean eta Josu Urrutiko etxea eta zeneko kide historikoak Euskal Herriko gatazkaren mahai inguruan islari izan da. Euskal Herriko gatazkaren oinarri historikoak errepasatu ditu. Laster hasi da gatazkaren dimentsio etikoa nabarmenduz. Adierazi duenez, etika izan zen gatazkaren konponbidea bilatzeko negoziaketetan inplikatzera eraman zuena. Borroka armatuaren amaiera eta etaren desegitea gogora ekarri ditu eta gaineratu du armak alboratzeak ez duela suposatzen gatazkaren bat-bateko konponbidea. Et dans l'absolu, ce n'est pas parce qu'il n'y a plus de violence que la paix peut être pensée comme pérenne. Si le conflit et les conséquences de celui-ci ne sont pas résolus. Gatazken ondorioei erreparatzea beharrezkoa dela azpimarratu du. Les questions liées à la reconnaissance de toutes les victimes, les réparations, la résolution des questions liées aux prisonnières et prisonniers, exilés et déportés, et les conditions de non-répétition des faits selon les principes de la justice transitionnelle. Horretarako ezinbestekotzat jotzen du nazioarteko bitartekaritza eta estatuei presio egiteko indar herritarra nahikoa izatea. Euskal Herrian ez da egon gatazka konpontzeko nazioarteko babesik Brian Kurrinen hitzetan dioenez eta gaizkile talde bat bezala ikusten da eta barne arazo bezala proiektatu zen gatazka. Espainiar estatuak negoziazioei uko egiteak gatazkaren konponketarako pausuak oztopatu dituela esan du Beronik Duduete gatazken konponbiderako Berguf Fundazioko zuzendariak, besteak beste presoen gaia eta Euskal Herriaren etorkizun politiko eta instituzionala jarri du adibide gisa. Presoei dagokionean azken hilabeteetan Euskal Herriratzeko pausoak ematen ari diren arren, oraindik auzia konpontzeko bide luzea gelditzen dela nabarmendu du Urrutiko etxeak. Espainiar eta Frantziar estatuek ikuspegi penala lehensten ari direla eta etsaiaren ikuspegian tematuta daudela zehaztu du Guibert soziologoak. Ausardia politikoa erakutsi dezaten eta gatazkari behin betiko konponbidea ematera, elkarrekin bakea eta demokrazia eraikitzera dei egin diete islariek Espainiar eta Frantziar gobernuei. Alta Eusko Jaurlaritzak eta zenak espetxetako funtzionarioen kolektiboarengan gauzatutako presioa aitortuko duen azterlana egingo du. Bestalde Benito Agirre Zabaiako espetxeko zuzendariak Jaurlaritzak garatzeko asmo duen espetxe eredua baloratu du eta arekin bat datorrela adierazi du. Beatriz Artolazabal Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak atzo arratsaldean Arabako Zabaia espetxea bisitatu zuen Ana Agirre Justiziako sailburu ordarekin eta haren 3 zuzendariekin, Eugenio Artetxe, Javier Landeta eta Jon Uriarterekin batera. Azken 3 horiek urriaren 1 aurrera Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeen kudeaketa hartuko dute beren gain. Arabako espetxearen barrualdera bizita egiten hasi aurretik sailburuak elkartasuneko hitz batzuk izan zituen espetxeetako funtzionarientzat eta basakeria terroristaren presioa eta zentzugabekeria direla eta bizi behar izan zituzten sasoi zailak aitortu zizkien. Eta bide batez zetak 2000ko urriaren 22an hildako Maximo Casado funtzionarioa omendu zuten. Sufrimendu hori aitortu eta ez hasteko, iragarri nahi dut ikerketa bat abiarazi dela, espetxeetako funtzionarioen kolektiboak jasan behar izan zuen presioa jaso eta aitortzeko eta larderia kriminalengatik. Azterlana datorren urtean aurkeztea espero duela gaineratu zuen sailburuak. Bien bitartean Benito Agirre Zabaiako espetxeko zuzendariak Jaurlaritza garatu asmo duen espetxe eredua baloratu zuen bizitan, presoen gizarteratzean eta besteak beste erdieskatasuneko erregimenean oinarritu nahi duena. Benito Agirrek ziurtatu zuen gustatzen zaiola jakina, izan ere bulego horretan lan egiten dutenek urte batzuk daramatzetela hildo horretatik. Bere iritziz espetxeen kudeaketa EAEren esku uztea aukera bada beste edozein arlotan bezala espetxeetan dagoen hobetzeko tartea aprobetxatzeko. Espetxeko zuzendariak nabarmendu zuen hobetzeko tarte mugagabea dutela. 700 preso inguru biltzen ditu une honetan Arabako espetxeak. Horietatik 16 baino ez dira preso politikoak azken hilabeteotako lekualdatze prozesuan Euskal Herriratuak. Testu inguru honetan espetxeratu orori tratara berdin aplikatuko zaiela nabarmentzen ari da Jaurlaritza. Eta Euskal presoei dagokienez, larri gaixo dagoen Ibon Fernandez Ziradi, la Nemezanetik Parisko espetxera leku aldatu dutela salatu dute bakegileek eta bakebideak.
Bere osasun egoera ikusiaz eta Euskal Herriko testuinguru politikoa kontuan hartuaz, erabaki hori onartezina dela nabarmendu dute. Donostian berriz Gipuzkoa mailako sindikatuek sareren izan bidea dinamikarekin bat eginez, antolatu dituzten hainbat ekimen iragarri dituzte. Gaur, hemen, Euskal Gehiengo Sindikalaren ordezkariak batu ira sare herritarrarekin elkarlanean izan bidea dinamikara batuz, elkar bizitzarako, bakerako eta presoen etxerako bidearen parte direla adierazi eta datozen egunetan aurrera eramango duten dinamikaren berri emateko. Besteak beste ekainaren 4an Donostiako Saguesetik irtengo den gizakataren berri emateko. Izan bidea dinamika martxan dagoenetik 11 ekimen egin dira Euskal Herri luze zabalean. Herriz herri garatzen ari den dinamika hau lantokietara ere eramana izan dute. Langileok ere hasitako bide honi gure hauspoa eman diezaiogun. Izan ere, gaur hemen batuaren sindikatuok denbora daramagu salbuespen legediak dakartzan urraketak salatu eta egungo espetxe politikak aldatzearen beharra aldarrikatzen. Egun bide bat hasia dagoela azpimarratute azken hilabetetan ematen ari diren aldaketak direla eta. Aldaketa horiek ordea bai jendarte aktibazioari eta baita alderdi sindikatu eta instituzioen akordio eta batasunari esker abiatu direla eta muturrera eraman direla nabarmendu dute. Eta bai urrunketarekin baita gradu progresioaren blokeoarekin ere amaitzeko ezinbestekoa dela uste dute akordio eta aktibazio bide hori garatzen jarraitzea. Horregatik eta elkarlan eta aktibazio hori lantokietara eramateko datorren maiatzaren 28an KAF enpresan aspaldian hasia duten dinamikara batuz Joseba Azkarraga eta KAFeko kide baten parte hartzearekin presoen egoera eta hasitako bidearen inguruko hitzaldia antolatu dute. Lan eremutik egin daitekeen ekarpenaz hausnartzeko. Zentzu horretan preso garatu beharreko etxeratze prozesuan foka jarriaz eta graduen progresioa horretarako klabea izanik, presoek baldintzapeko askatasuna eskuratzean eta baita askatasuna berreskuratzen ere lan mundura txertatzeko duten beharrizanaren garrantziaz jardungo dira, prozesu horretan laguntzaile izateko asmoz. Hitzaldia 11etan izango da Beasaingo amiantoaren plazan. Honekin batera iragarri dute datorren ekainaren 4an 11:30 Donostian Saguesetik abiatuta deialdi zabaleko mobilizazioa antolatu dutela. Hori ala langile eta herritarrei parte hartzeko deia luzatu diete gaur Donostiako agerraldian. Txiki hoiekin etxera bueltako errepide bilaka da. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzak fiskaltzari eskatu dio aztertu dezala Ernai Gazte antolakundaren zenbait jokabide ertzaintzaren aurkako gorroto delitu izan daitezkeen eta horren arira Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak Ezker Abertzaleari eskatu dio, zaindu dezala bere talde eta elkarteek demokrazian behar den bezala jarduten dutela. Izar Hernando Ernaiko bozeramaileak izan da Naiz irratian. Daiteke iruditzen zaigu ridikuloa. Gorroto delitua bada tresna juridiko bat sektore zaurgarrienak babesteko funtzioarekin edo existitzen dena, ez? Eta gure iritzia bada sektoreien artean ez dela polizia sartzen. Eta hori esan da, irridikuloa irudituko litzaiguke hala ere, ertzaintzaren sindikatuek jo izan balute tresna hau erabiltzera, baina are eta gehiago edo are eta sinez gaitzagoa iruditzen zaigu bide hau erabiltzera erabaki duena denean lakoa, ez? Komeni da azpimarratzea lakoak lehenengo aldiz jo duela fiskaltzara gorroto delituak aztertu daitezen eta hori gurekin egitea iruditzen zaigu sinestezina Euskal Herrian gertatzen ari direnean gorroto delitu bezala dei genitzaken beste hainbat kontu. Nazioarteko gaiei helduta Auzitegi Gorenak preso politikoen indultuari buruzko txostena argitaratu du eta indultoak ez ematea ebatzi du. Hala ere azken hitza izango du Pedro Sánchezek egunotan aurrekaririk gabeko mezua helarazi baitu. Auzitegi Gorenaren ebazpena heldu da. Sedizioagatik zigortutako preso independentista katalanei indultoa ez ematea erabaki du. Gorenaren txostena hala ere ez da loteslea. Orain Moncloari dagokio erabakia hartzea. Pedro Sánchez Espainiar presidenteak ezohizko iragarpena egin du egunotan. Por superar fracturas, por reencontrarnos, por construir concordia y convivencia.
Atzo Bruselan esandakoa berretsi du gaur gobernuaren kontrol saioan. Indultuak emanez gero auzitegi gorenera joateko mehatxua egiten duten eskuineko alderdiei zuzenduta. Hay un tiempo para el castigo y un tiempo para la concordia. Sánchezek baieztatu du indultuak emateko aukera adostasuna eta elkarrizketa bilatzeko asmoz aztertuko duela eta ez mendekuan pentsatuz. Per Aragonez presidente Kataluniarrak ohartarazi du indultuak ez direla nahikoak eta amnistia aldarrikatu du. La solución a una causa general provocada por una motivación política es una amnistía. Euskal ordezkari politikoak indultuen alde agertu dira. Josu Erkoreka lehendakari ordeak Bizkaia irratian adierazi du horrela egonkortasun politikoa lortuko litzatekela. Gauzak lasaitu egingo leukezalako eta hartu emunean beste jarrera bat, beste adostasunerako prestutasun bat erakutsiko leuke. Mertxe Aizpurua EH Bilduko legebiltzarkideak indultuetatik haratago joan behar dela dio elkarrizketaren bitartez. Ir más allá de este tema de los indultos. Banaka aztertuko du Madrilek preso bakoitzaren egoera, indultuak osorik edo partzialki emateko aukerarekin. Kulturan osasun egoerak bigarrenez galaraziko du Lamiako maskaradaren ospakizuna aurten. Maiatzaren azken ostiralean kalejirek eta akelarreak hartzen dituzte Leioako auzo hartako kaleak 1978tik. Eta iaz aurrenekoz bertan bera geratu ostean aurten ere eta malez ezingo da ohiko moduan ospatu. Bigarren urtez ezingo da Lamiako maskarada ospatu. Maiatzeko azken ostiralean ospatu izan da 40 urtez baino gehiagoz. Eta pandemiak eraginda, ezin izan da garatu iragan urtean, ez da 2021 honetan ere. Leioako auzo hartan eta herri osoan duen garrantzia kontuan izan da aldiz, Lamiako maskaradak eta Leioako udalak tradizioari eusteko eta ospakizunaren etorkizuna bermatzeko ekintza bereziak prestatu dituzte aurtengoan. Argazki erakusketa ibiltaria eta herriko lehen hezkuntzako ikasleentzako unitate didaktikoa antolatu dute. Herritarrek tradizioan sakondu eta gazteenak horretan murgiltzen hasteko helburuz. Unitate didaktiko honekin nahi duguna umeak ere ezagutzea eta historia ere ondo ezagutzea eta guk barruan daukagun ezin dugu adierazi hitzez zer sentitzen dugun maskaradan parte hartzen dugunok. Orduan, ia horrela lortzen dugun ere, beraiek hori ulertzea edo jakin min hori sortzea. Etorkizunean maskarada antolatzeko eta dinamizatzeko ardura hartuko duten gazteak tradizioan murgiltzea dute helburu beraz. Leioako ikastetxeetan banatuko duten unitate didaktikoaren bitartez. Bertan, ospakizuneko pertsonaiak ekintzen azalpenak eta beste ageri dira. Klaseetan ikusteko irudiek lagunduta. Argazki erakusketa bestetik aste honetan bertan zabaldu dute Lamiako auzoan, Aire Zabalean. Eta datozen asteetan Leioa osoan zehar mugituko dute. Auzo guztietatik igaroz eta Leioa aztarrekin partekatuz ospakizunaren nondik norakoak. Garai zail hauetan tradizioaren grinari eutsi eta auzoa inplikatzea dute helburu ekintzen bitartez. Datorren urtean betiko indarraz kaleak hartzeko. Azkenen maskaradan parte hartzaileak izaten gara 30 edo pertsonaiak eta egiten dituzenak, baina azkenean parte hartzaileak eta antolatzen dugunak, baina auzoko lana eta auzoaren beharra badaukagu. Gu ezingo genuke egin maskarada bat auzoko jendea barik. Ezinezkoa da. Ez da momentu baten adibidez pandemia honekin eta dana hitz egiten zen, ez? Aforoa, baina gu maskarada aforoa ezin dugu txikitu. Indarra ematen diona auzoa da, orduan indarra ez badaukagu, ezingo genuke egin Lamiako maskarada. Yarekin emango diogu bukaera albistegiari. Besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian ondo izan eta bihar arte.